Kaixo eta ongi etorri guztioi gaurko saiora. Gaurkoan lehenengo Barreserka umore taldeko Maialen eta Mikel izango ditugu haien proiektuari buruz hitz egiteko. Ondoren, Nuevo Futuro elkarteko Itziar Albar izango dugu Infantzia 360 gradu haurtzaroa proiektuaren inguruan hitz egiteko. Horren aurretik, has gaitezen gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, baina 1940an, naziengandik iesean ari zirenei bisak banatzen hasi zen Portugalek Frantzian zuen kontsula. Salazar diktadorearen aginduak desobedituz, 30.000 bisa inguru banatu zituen Sousa Mendesek, batez ere judutarren artean. Horren ondorioz, kargu gabetu egin zuten. Urte batzuk lehenago, ordea, kontsul horrek berak Portugalgo diktaduratik iesi zihoazenak jazartzeko ardura izan zuen Bigon. 1963ko egun berean, Thich Quang Duc abade budista vietnamdarrak lurrean eseri, gasolinaz busti eta bere buruari su eman zion Saigonen. Arazoak handitzen ari ziren Ameriketako Estatu Batuek babesten zuten Hego Vietnamgo gobernu eskuindarrak gutxiengo katolikoari ematen zion pisu politikoagatik, biztanleriaren 80% budista zen herrialdean. Hilabete lehenago, UE hirian, budisten manifestazio bat tiroka disolbatu zuen gobernuak eta 8 hildako eragin zituen. Abade budista kexa imintziorik egin gabe hil zen, eta heriotza horren irudiek munduari bira eman zioten. Urte gutxira, 1969ko ekainaren 17an, Jorge Oteizaren 14 apostoluak kokatzen amaitu zuten Arantzazuko basilikan. Proiektua 1950an abiatu bazuen ere, Eliza Katolikoak betoa jarri zion, eta basilika apostoluak bide bazterrean lurran zirela zabaldu zuten 1955an. Elizaren arabera, proiektu abangoardista hark ez zituen betetzen arte sakratuaren jarraibideak. 1966an, beto altxa bazuten ere, Oteizak uko egin zion bere obra kokatzeari, bere eskultore zikloa bukatutzat eman da. Hala ere, iritziz aldatu eta 1969ko ekainaren 12an ekin zion bere lana basilikan paratzeari. Urrian amaitu zuen guztiz bere frisoa, pietatea pieza nagusia fatxadaren goialdean kokatuta. Azkenik, 1971an, eraikuntzako langileek uko egin zioten Australia hegoaldeko Gales Berrian dagoen Kellis Bush belargunean luxuzko etxebizitzak eraikitzeari. Parkea salbatzeko protestan ari zen bertako emakume taldearekin bat egin zuten langileek. Zuzendaritzak eskirolak erabiliko zituela mehatxu egin arren, belargunea salbatzea lortu zuten. Errepasatu dezagun aste honetako agenda. Asteazkenean ekainaren 17an, zahartzaroko trato txarren eta abusuaren kontzientziazioaren munduko eguna, 11etatik ordu batera Kondestableko zibiboxean, doan, baita ere, edukiera bete arte. Egun berean, paseo gidatua, Euskal Pilotaren historia Iruñean, Javier Mangadoren eskutik, parlamentutik hasita, arratsaldeko 4tatik 6etara. Ostegunean, kantu eta hitza zikloaren barnean, Kaskezur taldearen kontzertu irekia izango da Oko plazan, arratsaldeko 8etan. Ostiralean, bisita gidatua, San Ferminak etxekoetarako, udaletxetik hasita, arratsaldeko 5etan. Larunbatean, kontzertu arkitektonikoa Kondestableko zibiboxean arratsaldeko 6:30. Eta azkenik, igandean, La Media San Fermin lasterketa. 21 kilometrokoa 10 laurden gutxitan, 10 kilometrokoa 11:30 eta 5 kilometrokoa 12:30. Orain, gaurko komunikabideen azalak aztertuko ditugu. Diario de Noticias egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. 289 milioiko inbertsioa Nafarroako ur hornidura bermatzeko. Lehenengo puntuan, plan berriak datozen urteetarako hornidura saneamendu eta lehorteen aurkako erresilientzia ekintzak barne hartzen ditu. Bigarrenean, biztanleriaren 87%ak tratatutako ura kontsumitzen du biologikoki eta itoitzen erabilera hazten ari da. Argazki nagusian, Begoña Alfaro lehendakari ordeak, Ilundain elkarteko kideek eta parte hartzaile gazte batzuek, eraldatzen duten gazteak programa aurkezten dute. Gorrotoa geldiaraztea ez baita aukerakoa, guztion ardura baizik. Honen titularrean, aukera gehiago, oztopo gutxiago. Ilundain Fundazioaren programa berriak gazte zaurgarriak laguntzen ditu prestakuntza eta enplegurako bidean. Ezkerreko berrian,
Kamioi gidari bat hilda eta beste bat zauritu da Murtxanten. Eskuineko berrietan, Borja Kobeaga zinegileak dio, errealitatea hobekien irudikatzen da antieroiaren irudiaren bidez. Azpian, Nafarroak gazteengan konfiantza du aldaketa digitalerako. Ondoren, Nafarroak aniztasunaren aberastasuna ospatzen du LGTB+ arrotasunerako. Jarraian, probak eragindako bizilagunek ez dute etxe kaleratzerik onartuko. Goiko berrietan, horiz, Alberto Munarriz Europako waterpolo txapeldunak dio, giltza atzean dagoen ahalegin eta sakrifizio guztia da. Bestetik, tortilla onenen saria irabazten dute. Diario de Navarra egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. PSOEk eta Sumarrek Sánchez kongresutik salbatu dute hauteskundeak deitzeko eskatuz. Juntzek eta PPek bozkatzea eskatzen zuten bi zuzenketa eragozten dituzte. Irudi nagusian, Ane Loizate, Ibana Jimenez eta Gari Arregi metxa piztea zarduratu direnak haren ikasgelarekin posatzen. Honen titularrean, Sanferminetako pertsonaia nagusiak. Buztintxuriko 3 ikaslek lehenengo txupinazo txikia estreinatuko dute Iruñean uztailaren 10ean. Eskuineko berrietan, ingurumen zuzendaria kaleratutako teknikariak kritikatu ditu. Azpian, Nafarroan sute arrisku handia dago temperaturaren igoeraren ondorioz. Ondoren, kamioi gidari bat hilda Murtxanten AP68an izandako istripu batean. Goiko berrietan, etaren terrorismoa, Anzturaren aurkako testigantzak. Ondoren, San Fermin jaialdiaren antzeko zientzia. Azkenik, Merinok ez du itxaropena galtzen. Berria egunkarian aldiz honela dio lerroburuak. Haurren kontrako sexu indarkeriaren 500 kasu ditu aztertzeko Baionako auzitegiak. Lehenengo puntuan, Gerald Darmanin Frantziako Justizia Ministroak Errepublika osoan erregistratutako 70.000 salaketa berrikusteko agindu du, Liana neskatoaren hilketaren harira. Bigarrenean, Lapurdiko eta Nafarroa behereko kasuez arduratzen da Baionako auzitegia, eta Zuberoakoak Pokoaren mendean dira. Argazki nagusian, Donald Trump Ameriketako Estatu Batuetako presidentea eta haren inguruan Antonio Costa Europar Kontseiluko presidentea, Indiako lehen ministro Narendra Modiren itzultzailea, Lee Jae-myung Hego Koreako presidentea, Abdel Fattah al-Sisi Egiptoko presidentea eta Giorgia Meloni Italiako lehen ministroa, atzo Ebianen. Honen titularrean, Trumpek Israeli herri eta egin arren ez du hura gelditzeko asmorik agertu. Eskuineko berrietan, diru publikoa jasotzeko bidea itxi dio Nafarroako gobernuak Ziritzako zentro evangelikoari. Azpian, gitarren astindua, azken arrok. Ondoren, Ameriketako Estatu Batuekiko merkataritza ituna berretsi du Europako Parlamentuak. Jarraian, langile bat hilda Donostiako metroko lanetan, errondo tunelean makina batek harrapatuta. Goiko berrian, Shostakovichen testamentu filosofikoa oholtzaratuko dute ostiralean eta larunbatean Bilboko Arriaga antzokian. Gara egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. Arnaldo Otegi EH Bilduko idazkari nagusiak dio. Aukera horri atea itxi eta norbaiten adibide bihurtu nahi dute. Argazki nagusian, osasungintza publikoa indartzeko neurri eske. Medikuen eskubideen alde diarduen plataforma Lakuako gobernuko sailburu Alberto Martinezi zuzendu zitzaion atzo, gogorarazteko greban dauden osagileen eskari nagusiak ez direla ekonomikoak, egiturazko arazoak konpontzea baizik. Tartean, genero indarkeria. Atzo, indarkeriaren biktimei ematen zaien arretaren okertzea Bilbon. Ondoan, paper industria. Auzitegi batek onartu du Papresa CL taldeari saltzea. Jarraian, istripu tasa. Kamioi gidari bat hilda Murtxanten eta beste langile bat Donostian. Ezkerreko berrietan, Trump Iranekin duen akordioa zarrotzen da, Israel ura saboteatzen saiatzen den bitartean. Azpian, Biaitoren Shostakovich 14 bertsioa Arriaga antzokira iritsi da. Goiko eskuineko berrian, EAJak Bizkaiko zerga abantailak sustatzen dizkio enpresaburuen erakundeen konfederazioari. Euskal Herria irratiari dagokionez, honela diote berriek. Irune Bengoetxea, pedagogoa, zementuzko patioak desegin eta naturak espazio handiagoak hartzeak onurak dakartza aurrarengan, bai emozionalki zein fisikoki ere. Irune Bengoetxea,
eta Maialen Ariz pedagogoa eta arkitektoa dira, urrenez urren. Iruñean ikastetxeko patioak eta oro har hiriko zenbait eremu birnaturalizatzeko prozesuan buru belarrea ari dira beste sail eta alorrein batekin batera, elkarlanean. Iruñeko San Jorge ikastetxe publikoko patioan mintzatu dira haiekin. Eskuineko berrietan, goian, Francisen heriotza eta tuterako manifestazioa, gure harrotasunaren eguneko erreferenteak. Ekainaren 28a LGTBIQ+ pertsonen eskubideen aldeko nazioarteko eguna edota harrotasunaren eguna ospatzen da. Kepa Iekora, Oskar Sada Gomi eta Ana Jaka EHGAM Nafarroako kideak egun berezi honen inguruan mintzatu dira Oker Gabiltza sekzioaren denboraldi honetako azkeneko atalean. Bean, Astrid Lindgren, iruditeria kolektiboari pipi kaltzaluze oparitu zion idazlea. Samira Kalbok aur literaturako idazle esanguratsuenetako bat ekarri du Trikuaren zuhaitza atalera. Udara honetarako oraindik ez baduzu irakurketarik aukera paregabea izan daiteke. Kaixo eta ongi etorri gurera, Mikel eta Maialen, zer moduz? Eixo. Apa, ondo? Ondo. Bai. Gaurkoan, proiektu nahiko original bat nire iritziz, dakartzue, barrexerka izenekoa, ja urteak daramazkizue, baina hitzamango izuet, ezagutzen ez zaituztenarentzako, aurkezteko zuen burua, zer egiten duzuen eta zer den barrexerka? Hasi. Barrexerka da ordubeteko emanaldia, non uztartzen ditugun humorezko sketxak eta antzerkiak dena emanaldi batean. Orduan igual emanaldia hasten da antzerki batekin, antzerki motx batekin, gero sketxetara pasatzen gera, gero antzerkira, horrela ordubeteko humorezko euskerazko emanaldi bat osatu arte. Bai. Nola sortu zen proiektuan? Nori burutu zitzaion ideia hau? Proiektua ja sortu zen duela igual 8 urte, Bai. ja ideia bazegon lehenagotik ere, baina duela 8 urte eman ginen jala, ez hasiera. Eta hor bazen buruan baneukan nola ideia bat egiteko Saturday Night Live eta antzeko zehoze, eta hasieran genuen ideia zen 3 hilabetean egingo dugu emanaldi bat, supermotza eta askoz ere prekarioagoa, eta horrela hasi ginen, 6 hilabetean behin egiten emanaldi bat, baina konturatu ginen, ostras, hori matada bat zela, eta... Ez, izan zigun antzerki batean teknikari batek. Amortizatu beharko genula, egiten genuen horrek potentziala zula eta pena bat zela behin bakarreko zaratzea. Arrazoi. Eta orduan, hola hasi ginen egiten pixkat, birak. Emanaldia herriz herri erakusten. Bai. Gogoratzen zera lehenengo emanaldiaz? Bai. Nola ahaztu. Zer esan dezakezu egun horri buruz? Bai, bakarrizketa bat genuen hasieran, biok bikarrizketa edo binologo deitzen dugun bat genuen hasieran, eta, niri testu astu zitzaidan, eta Maialen nik nire esaldia esan zuen, eta orduan nik bukatu nuen berea esaten, eta bakoitzak bestean esan zuen, orduan daukagu hor... Bai, eta gonbidatu bezala Xabier Madariaga etorri zen, eta jarri genuen pixka tontoaren egiten holtza gainean... Oso lehenengo Madariaga izan zen. Zergatik euskeraz? Ez dagolako beste aukerarik, gu horrela bizi gera, eta... Bai, neko erabaki naturala da. Bai, Ez zen ez da erabakia izan. Ez. Gu euskalduna gera, eta guk egiten ditugun gauzak euskeraz egin nahi ditugu, eta euskaldunentzat egin nahi ditugu. Bai. Askotan esaten da, euskaldunak hotzak gerala, itxiak gerala, divertigarriak ez gerala, zuek zer erantzuten diozue horri? Ez dela egia. Antzokitara etortzea besterik ez daukatela, hori ikusteko. Bai. Ez da egia, eta nik uste dela estereotipo bat, igual beste jende bat sentitzeko erosoago beraien, dakin nola esan, hori esaten da, hauek txeko batzu dira, baina ez da egia. Ez da egia eta ikusi dugu. Bai. Euskal kulturaren arloan, zein da oraintxe bertan zuen ustez umorearen egoera? Esaten da ez loraldi bat dagoela humorean, azkenan daudelako orain bakarrizketalari bai pila bat. Azken 3 urtetan edo bakarrizketak egin dute boom bat, eta lehenagotik bazebiltzan eta bagemintzan, baina orain nik uste bertsolaritzak hartu zuen bideo hori bai humoreari dela hartzen nola askoz ere zabalago egiten ari da. Nire ustez diferentzia da
osea, umorea beti egon da hor, bai egiteko gogoa, bai, osea, kontsumitzeko gogoa dena. Aldaketa da, orain apostu egin dela plaza bat ematearen alde, eta orduan pilo bat euskara elkartek, jai batzordek, programatzaiek eta hola, batean euskarari, humoreari plaza hori eskaini nahi diote, eta orduan horregatik dago ere loraldia, berez beti egon da, lehen ere egiten ziren bakarrizketan, baina igual hainbeste plaza ez zen eskaintzen eta orain hori, denbora guztian. Eta nondik dator aldaketa hori? Nondik esango zenukete datorrela aldaketa hori, umoreari, espazio hori eskaintzea? Igual zerbait, bueno, hemen dira moda internazionalak iristen zaizkigu guri berandu. Eta hau igual, lehenago bez, bazegoen kanpoan, estatu batuetan hasi edo Erresuma Batuan, gero Club de la Comedia bai egon zen Espainian, eta gu gatoz, bost urte berandu. Bai, Ez dakit, edo hori, edo ikusi dela funtzionatzen dela eta orduan dela zabaltzen domino efektu batekin, edo izan daiteke ere, jo que se, pandemia eta gero ikusi zela behar gehiago, ez dakit, umorea plazaratzeko, ez dakit. Faktore asko izan daitezke, bai. Bueno, nik zorionez, zuen emanaldi pare bat ikusi ditut, eta ausartuko nintzak esatera, badela proiektu bat, apur bat gazteei zuzendua okerez banago, zuzendu ala ez bada, baina, bueno, zergatik horrelako proiektu bat? Guretzat ere errexena delako, gu gazteak izan da, material aldetik sortzerakoan edukia eta hola, iruditzen zaigu, euskaraz egiten dugun bezala naturalena dela, gazteentzat sortzea ere dela naturalena, gu gaudelako posizio hortan eta badakigulako zer funtzionatu dezakeen, zer kezkatzen gaitun, zer dagoen modan gazteon artean, zerrez, errexago da. Bai, eta azkenan, guk egiten dugu guri grazia egiten duguna, eta gu, gaztea badin bagara, beste gaztei ere bai, igual, grazia gehiago egingo die. Gertatu altzaizu inoiz, pentsatze zerbait, ostras, hau ikaragarri graziosoa da, oso divertigarria da, eta gero holtzan jarri eta ez du funtzionatzen. Bai, eta alderantziz ere, bai. Claro, gidoia azten ari zenean, ez duzu, horrela eta honek kriston grazia ingo du, eta ez du grazia egiten, eta gero urrengo esaldia berez zenokala igual pixka relleno, txaloak daude. Ez duzu, ostras, bale. Bai. Batzutan ez da publikoa ulertzen, baina hori bai oso ondo dago, ikasten goaz eta pixkat orduan azpimarratzen goaz grazia egiten duten lerroiek, ez. Bai. Orain Mikel gidoia aipatzen zenula, galdetu nahi nizuen, esketxak, antzerkiak, nola da prestakuntza, nola da funtzionamendua Barrexerka barruan? Ez da erresa, iruditzen zaigu emanaldi bat sortzen dugun bakoitzan, dakoagula sormen krisi bat, ez dugu, bale, dena egin dugu, ez dakit, baina gero ateratzen ditugu txiste berriak eta gai berriak eta orduan... Bai. Kaos pixkatu badago, orain esketxa, baina gero jarraian antzerkia idatziko dugu eta hor uztartzen ditugu bi gauzak aldi berean. Lehenengo egiten dugu brainstorming moduko bat talde osoak batera, eta hor sortzen dira ideia pilo bat, eta orduan goaz pixkanaka, gaur esketx bat idatziko dugu. Eta goaz pixkanaka guztion artean garatzen gehiago esketx hori, gero igual Mikeltan nik ematen diogu forma ja gidoira pasatzen dugunean, baina bai izaten da zerbait bastante korala, ateratzen dugu gai bat, beti goaz gero ekarpenak egiten eta hola gelditzen da gai hori alik eta aberatzen eta osatuen gazteok hola gero ikusteko ere. Bai. Aipatu dezue, azkenean beti ateratzen direla txiste berriak. Inoiz sentitu dezue errepikatzen ari zeratela? Hombre, a ber, ez dugu sentitzen errepikatzen ari, beti dauzkagu, ertzainekin beti sartuko gara, olakoak beti ditugu. Edo peio reparazekin adibidez. Badaude batzuk, esatezula, eske sartuak gara, deitzen ari dira berekin sartzea, orduan horiek bai errepikatzeko ginen bestela. Azkeneko emanaldia patatekin izenekoa. Zer da emanaldi hau? Zer aurkitu daiteke bertan? Aurkitu daitezke bizitzako etapa asko, bereziki 80-80 hamarkadan jaio ginen nonak, 2000 eta gutxi ere. 2000 eta gutxi ere. Umetan egin ditugun tontakeriak, gaztetan egin ditugun tontakeriak, guraso hasi berriek egiten dituzten tontakeriak, gure gurasoek batean parrandan atera eta egiten dituzten tontakeriak,
Pixka da emanaldi bat, identifikatua sentitu daitekena mundu guztia. Ze adin etapa desberdinak lantzen ditugu, beti ere umorea egiten, eta esketxetan jungea pixka txasatzea euskal kultura. Bai, beti hitz egiten dugu zer da euskal zinema, ba hor saiatu gara zirikatzen, edo euskal musikariekin ere, bai. Patatekin deitzen da emanaldia, nik dakidanez emanaldian ez dituzue patatak ematen eta hori bada pixka bat pena ematen didan zerbait, baina bueno, izena nondik dator? Aspalditik genuen, guk emanaldiei beti jarri diegu izen xelebrea, ez? Behin ez etorri, barkatu eragoztenak, bueno, hola. Eta garai horietan ateratzen ere barrixerra patatekin. Baina, eta aurten ordun reskatatu genuen izenburu hori. Baina, bueno, hauek esango dut, nik nahi nun barrixerra patatekin jarri. Ez ziren ausartu hainbeste arrakasta eukitzera, ez? Osa, gu gurean, ezin dugu, San Mames ez dugu bete nahi. Ez, jazta, eta orduan patatekin. Ez, eta aparte zentzua du, emanaldian zentzua du, patatekin izateak. Bai, azkenan da, albiste txarak bai patatekin hobeto sartzen direla. Bai. Eta patatak publikoan, gustatuko litzaguke jartzea, baina behar dugu... Aurrekontua. Aurrekontua behar dugu, oztarak. Diru laguntzaren bat agian, ez? Bai. Hau ikusten ari baldin badan horret, mecenas goa nahi dugu. Zer du ikuskizun honek aurretik egin dituzuen ikuskizunak izan ez dutena, eta zer ez du ikuskizun honek? Dauka gaudela ia talde guztia holtzan denbora guztian, zeren kuadrilla bat da protagonista, kuadrilla hori umetan, kuadrilla hori nerabe denean, kuadrilla, orduan oso ondo dago, ze dago kriston giroa holtzan denbora guztian. Osea, oso mugitua da, emanaldia. Eta dauka ere, saiatu geha gehiago lantzen teknikoki esketxak. Osea, jargea pixkat ambiziotsu eta irudi aldetik, kalitatea aldetik, saiatu geha salto bat ematen. Eta gero, atretzai asko zain minimalistago egin dugu. Bai. Jungera pixkat hor experimentatzera eta ondo gelditu da. Igual izan da, gehien disfrutatu dugun emanaldia. Sortzen, bai. Zenbat izaten da antzerkietan, bueno, kasu honetan patatekin emanaldiare buruz hitz egin da, zenbat izaten da idatzita dagoena egitea eta zenbat izaten da improvisatzea? Hasieran lehenengo emanaldietan, estreinaldia eta hor gehiago izaten da pixkak itoia jarraitu. Gero jau urrengotan, badago geroz eta improvisazio gehiago, eta hori lehen esan dugun hori ere bai, honek grazia egin dugu zen hau pixkat gehiago sakontzera, eta horrelako gehiago goten dira. Aipatu duzue, emanaldi hau izan dela gehien gustatu zaizuena sortzea. Zer izaten da zailagoa, ideiak lortzea edo gero ideia horiek garatzea eta onak bihurtzea eszenatokian? Bigarrena sin duda, askotan daukagu ideia bat, eta bua ze ona, bale, eta horrengo honekin zer? Bai, eta hori da askotan, guri ja esaten dugu, egin behar zute honi buruz eta honi buruz, klaro, ideia asko tortzen dira, baina gero horri gorputza eman martzaio. Bai. Humoreak baditu mugak? Pertsonok ditugu mugak. Bai. Egin dezakezu, bueno, ez dakit, hemen ja bakoitza dauka bere iritzia, eta... Bai, eske nik gaur pentsatzen dut gauza bat eta bihar beste bat, gai honi buruz. Bai, askotan da ere nordezun aurrean, zein den kontestua, nola ari zeran esaten, faktore asko dira. Bai, eta humore mota batek, pertsona bati grazia ingo dio eta beste bati ez. Baina eske humore izaten jarraitzen du. Bai. Kontua da humore bat morala, eta humore bat etikoa ez dakit. Hor ja beste kontua da, baina humorea bada. Barrexerka hasi zenetik gaur egunera, erresagoa da humore egitea, zailagoa da humore egitea, zer esango zenukete? Orokorrean ez dakit, guri pasatzen da, ja jendea datorrela kriston predisposizioarekin barrexerka ikustera. Eta orduan ja ez zerre eginda ere batzutan parre hori ateratzen dela, ze jendea ja doa parre egitera. Orduan hor errexago da humorea egitea, gero igual zoaz getxora ez zaituzten beste ezagutzen eta arrankatzean, bueno, ez da errexa, baina nola kanpoan orokorrean ez dakit. Beraz, nik nuke esango errexago zailago denik orain, guk bai, 8 urteren ondoren ja
formulak eta asko zer ikasiago ditugula eta badakigula umore hori eragiten, pare hori eragiten. Barrexerkaren emanaldietan, barrea eragiteaz gain, nahi dezue zerbait pentsarazi, nahi dezue kritika soziala egin, edo zein da pixka bat zuen emanaldien helburua? Gune jendea, lehenengo helburua izatea jendea antzokira etortzea eta superrondo pasatzea. Eta disfrutatzea eta deskonektatzea. Eta ja bide batez, kritikeia sozial bat albadu eraman, baita. Oraingoan esaterako pixkat etxe bizitzen arazoarekin sartu gea, jarri dugu horme gainean, gai hori. Baina aldia bi gauztak egin, Batera, aldezu superrondo pasa eta gero pixkat hausnartu ere kritika sozial horri buruz, bai. Aipatu duzue, zuen kasuan euskara sortzea ez dela sikera aukeraketa bat izan, naturala izan dela, horrela sortu dela. Zer uste duzu ematen dizuela euskerak beste hizkuntza batek emango ez lizuketena? Jo, azteko erreztasunak eta erosotasuna, gure hizkuntza da, niri horren jartzen diazu gaztelera morea egiten eta ez da berdin ateratzen. Oso komikoa izango litzateke, baina beste zentzu batean. Bai, eta inglesek humore inglesa egiten duten bezala guk egiten dugu gurea, hori euskeraz. Eta komunitate bat sortzen dugu, Bai. oso polita, azkenean ja, jendeak ja barrexerka oso gertu sentitzen du. Gero polita da ere, euskara ikasten ari den jende asko etorri izan da emanaldira, eta iruditzen zaigu hori superguai dagoela, bai. Esango zenukete euskerak eta euskal kulturak baduela bere umore propioa? Bai, eta ditugu, de hecho, umore estilo bat baino gehiago. Iruditzen zait euskeraz umorean baina daudela gauza asko kokatzeko euskal umorean, eta gauza hori guztia dira super desberdinak berain artean, eta hori da ona, eta hori da polita, eta hori da aberasgarria, ez daudela estilo pilo bat, dinamika desberdinak, formatu desberdinak, orduan, bai, zalantzari gabe. Eta euskal umorea zer da nik uste euskaraz egiten dena, ez dauka, ez nioke harriko bi pareten artean egiten den umore hau. Bai. Oraintxe bertan, barrexerka zein momentuta dago talde bezala? Oraintxe bertan, atzo genuen ensaioa eta erabaki genuen deskanso eguna komunizitzea egula, ze oso urte troteroa izan da. Oso, prestatzen emanaldi berria, eduki ditugu birasierako 3 emanaldiak ja, eta orain uda hartuko dugu deskantsatzeko eta udazkenean ja hasiko dugu bira. Dauzkagu emanaldi batzuk lotuta beste herri batzutan, eta hori. Nora gustatuko litzaizueke barrexerka iristea? 10 urtetara fijo. Bai, hori bai, 8 gauz eta 10 urtetara bai. Baina, ez dakit, ni pozinago iristen gehan lekuekin. Osa, ez nuke esango kursalera nahi dugu ze, antzerkia kursalera nahi urrutik gelditzen da. Osa, txikian asko zere espresioak eta ikusteko orduan, ez dakit, 10 urte eta 10 urteko, ez dakit, zerbait egite 10 urte. Bueno, eta 10 urte eta gero jarraituko dugu. Bai, hori claro. Hori esatera nindoan, langa hori pasata behin, non ikusten duzu zuen burua, 5 urte barru, zertan edo zertan? Nik uste barrexerkan, igual jende gutxi gorekin, baina barrexerkan eta igual egiten, bai, emanaldi berriak sortzen, bai. Bukatzeko, agian galdera pixka bat basikoa da, baina galdetu behar nizuen Mikel eta Maialen, zerk egiten dizue barrezuei? Neri denak. Denak? Ni oso absurdo eta umore beltzalea naiz. Nik momentu, igual, parrez egitekotan, parre egin beharrez denean ere parrateratzen zait urduri jartzen ezelako, bai. Eta niri grazia asko egiten diat ere bai, antzokitan gertatzen diren gauza improvisatuek eta askotan istripuak direnek ere bai. Inkluso, antzokian bertan, pertsona terrortzen baldin bada edo, gero. Balorazo da. Bai. Mi esker bikote gurekin egoteagatik, ez dakit bukatu baino lehen beste zerbait aipatu nahiko zenuketen? Animatzeko patatekin ikustera mundu guztia antzokitara,
Bai, ez, denek esan digute, ala, ze deskubrimentu barri xerka, eta, Bai. bueno, gaza 8 urtekoaz, espabila. Ba, zuk ere. Ados, bueno, sareetan jarraitzeko, jakiteko udazkenean unibiliko zeraten, gonbidapena luzatuta, eta bueno, behar dezunerako hemen izango gaituzue. Hurrengora arte. Oso, eskerrik asko. Aio. Ireki zeure negozioa martxan dagoen baten abantailekin. Negozio bat ireki nahi duten pertsonak eta berea esku aldatu nahi dutenak elkartzen ditugu. Laboral Kutxa. Gaur bero egingo du batez ere barnealdean. Temperatura maksimoak 2-3 gradu altuagoak izango dira, 30 eta 35 gradu artekoak barnealdean. Kostaldean, 30 gradutik bera geratuko dira. Zerua hodei gutxirekin egongo da. Goizean, goiz-lainoa eta beho-hodeiak agertuko dira. Arratsaldea aurrera joan ahala, bero-hodeiak ugarituz joango dira eta barnealdean trumoi ekaitzak izan daitezke. Ekialdeko haizea, nagusi hasieran, arratsaldean iparraldera aldatuko da. Bihar bero kontuekin jarraituko dugu barnealdean. 35 gradu ingurukoak izango dira temperatura altuenak. Kostaldean, batez ere itsasertzean, giroa atseginagoa izango da. Aurreko egunetan bezala, giro eguzkitsua nagusituko da, naiz eta goizean goiz beho-hodei batzuk agertu kostaldean eta arratsaldean bero-hodei batzuk garatu. Ez da baztertzen arratsaldean hego-mendebaldean zaparrada trumoitxoren bat botatzea. Haizea aldakor hasieran, ipar ukitua hartuko du itsasertzean eta barnealdean hegoaldekoa. Kaixo eta ongi etorri gurera, Itziar, zer moduz? Kaixo, eskerrik asko, zongi. Plazer bat zuek hemen izatea, Nuevo Futuro elkartearen izenean, zatoz gaur. Bai. Lehenik eta behin hitza emango dizut, Itziar, esplikatzeko pixka bat, ezagutzen ez duenarentzako Nuevo Futuro elkartea zer den eta zer egiten duzuen bertan. Bale, Nafarroako Nuevo Futuro elkartea bada elkarte bat, gehien bat haur eta nerabeen protekzioa den alde lan egiten duena, eta gehien bat ezagutzen da pisu tutelatu, Nafarroako pisu tutelatuen gatik, baina gero gaude beste departamentu txiki bat proiektua gizarte eta hezkuntza proiektuak aurrera eramaten dituguna. Ados. Noiz sortu zen elkartea, komendatu dugu ja baditula urte batzuk, eta zergatik sortu zen? Sortu zen, justu atzo egin genituen 55 urte, eta sortu zen erantzuna emateagatik pixka bat lehen 1971an, bai, ume eta nerabe protekzioko sistema honetan, zeuden pisuetan, zeuden instituzionalizatutan, orfanatoetan edo horrela. Orduan, fundatu zuen elkartea fundatu zuen emakumeak, joan zen esperientzia bat ezagutzera beste leku batera, eta hori ikusi zuen egoten zirela pisuetan. Eta esperientzia hori gustatu zitzaion eta ekarri zuen hona. Eta horrela hasi zen. Orain, zatoz aurkeztera, Infantzia 360 gradu haurtzaroa proiektua, zer da proiektu hori? Bueno, proiektu hau da pixka bat, egia da ibilaldi luzea daramagula honekin, hainbat gizarte eta hezkuntza ekintzekin, baina ikusten genuena zen, bai Nafarroan badaudela zerbitzu eta baliabide ugari, bai giza zerbitzuetan, osasun zerbitzuetan, baina eragile guztien artean ikusten dugu artikulazio handiagoa behar duela, ez? Haurren eskubideak modu eraginkorragoan sustatzeko.
bereziki gehien bat, bai, gutxien dituzten erentzat. Bai. Aipatzen duzu, badaudela gauzak, baina falta dela pixka bat koordinazioa, ez? Bai. Zuen lana guzti honetan zein da? Bale, gu baditugu bi talde egonkorrak, bi lan talde, bueno, talde soziohezitzaileak, ez? Daukagu bat Uharten eta Komarkan, eta beste bat Erriberan, Koreia eta Zintruenigo. Eta, bueno, gehien bat da, talde hauek egiten dutena da espazio instituzionalarekin eta kalearen artean ibiltzea, ez? Eta konfidantzako harremanak ezartzea norabide honetan. Ez daukagu enkargurik, orduan da gaude oso irekitak, ez? Gauzak egiteko, beti aurren babesaren kontuarekin. Zuek proiektu hau sortu zenutenean, ze hutsune ikusi zenutenez, koordinazio falta horretan zer nabaritzen zenuten? Bueno, bakoitzak hori pixkat atomizatuak daudela, ez? Bakoitzak bere egiten dugu lana norabide berdinean, baina ez ditugu esperientzak sartzen edo batzutan ez dakigu zer egiten duen arlo honetan zer egiten duen nerabeekin edo adinegabekoekin, ez? Protekzioan. Orduan, pixkat hori elkartzea eta konpartitzea. Askotan aipatzen dira hori aurren eta gazteen arazoak, zailtasunak, oztopoak, okerrez banago zuek ere egiten duzue prebentzioaren aldez aurretikan. Bai, hemen egia da dela gu nahi dugu egon nola zailtasunak areagotu aurretik, ez? Orduan hor nahi dugu guk egon, ez? Orduan hori da ideia. Zergatik da garrantzitsua egotea zailtasunak handiago areagotu baino lehenago? Ez izateko areagotuagoak, ez? Eta, bueno, baita hor prebentzioan edo aurre ikuspegi horretan, baita detektatu edo ikusi dezakezu beste gauz batzuk, ez? Edo behar diren beste gauzak, edo bueno, bai, beharrak edo bai, hori, beharrak. Aipatzen duzu baita ere, babes proaktiboa. Zer esan nahi du babes proaktiboak? Pixkat hori esan nahi du, ez? Babes proaktiboaren eredua izan nahi du zailtasunak areagotu aurretik esku hartzen dugula, ez? Eta laguntza egunerokotasun bizitzan txertatzen garela. Orduan, da hor egotea, ez? Eta, presentzia izatea. Lehen aipatu duzu, zeratela enkargurik gabeko langileak. Bai. Zer esan nahi du zehazki horrek eta zer suposatzen duzuen egunerokoan? Bale, suposatzen duena da guk ez dugula zerbitzuak saltzen, ez? Ez dakit nola esan, ez dugu zerbitzu bat saltzen. Egiten duguna da guztion artean, bai osasunarekin edo gizarte zerbitzuekin, gazteriako arloekin, eraikitzea gauzak, ez? Edo tailerrak, edo ekintzak, edo behar dena. Orduan eraikitzen ditugu elkar, baina ez daukagu guk ez dugu eramaten, ez? Zerbitzu bat, edo hori da ematen diguna, erraztasun hori ematen digu, ez? Eraikitzeko gauzak. Eraikitzen dituzuen zubi horiek edo instituzioen artean, elkarteen artean, ze abantaila ematen dituzte gero bertan lan egiten duten pertsonentzako? Bueno, artikulatuagoak egotea, ez? Eta baita ezagutzea baita beste edo jendeak, ez? Ezagutzea beste arloetan baita badaudela beraien babes edo ez dakit nola esan. Balitik ere gertatzea, arazoak edo beharrak dituzten gazteak ez iristea baliabide hauetara. Zuek hor nola hartzen duzue parte? Hori gizarte zerbitzuekin lan egiten dugu eta ikastetxeekin, institutoekin eta horrela bai da
bide bat haiengana ailegatzeko. Datuak behiratzen, okeraz banago, azken urte honetan 800 neraberen iritsi zerate. Bai. Iruditzen zait, zenbaki Oso handia. oso lodia. Bai. Nola kudeatzen da hori guztia? Bueno, denborarekin, ez? Eta, bueno, ez dira 800 batera, bale? Osea, dira, ez? Parte hartu dute esperientzia ezberdinetan, egin ditugu tailerrak, egin ditugu txangoak, dinamizazioak baita, jarduera artistikoak baitak egiten ditugu, joaten gara baita hartzaintza egitera, edota parte hartzen dugu baita Pirineos gaindiko zeharkaldi batean, bueno, naturarekin dauden, erlazionatuta dauden ekintzak egiten ditugu baita. Aipatzen duzue, jarduera pila bat dituzuela, zergatik dituzue hainbeste jarduera eta hainbeste jarduera mota ere bai hain ezberdinak beraien artean? Bale, guretzat garrantzitsua da esperientzia hauek, esperientzia signifikatiboak izatea. Uste dugu, nerabea edo hor batek ez duela posibilitatea egunerokotasunean ez guztiak, ez? Joateko hartzaintza egitera, edo tailer artistiko bat parte hartzea, edo museo batean sartzea, ez? Eta uste dugu hori esperientzia esanguratsuak direla, eta bueno, horren bidez baita lantzen ditugu gauzpilo bat. Esperientzia esanguratsuak izango dira bereentzako, imaginatzen dut zuek ere gordeko dezuela esperientzia bereziren bat, bizipen bereziren batekin, edo izan dezue horrelako esperientziaren bat gogoan dezuena? Bai, bueno, esperientzia potoloren bat izan dugula aurten, izan da herritar abesbatza egin dugula uharten, eta, bueno, muntaia izan da denbora gutxi batean, 2 hilabetetan, eta parte hartu zuten 60 pertsona, ez? Uharten lan egiten duten edo parte hartzen duten, egunerokotasunean parte hartzen duten pertsonen parte hartzea. Eta, bueno, izan da esperientzia oso polita, oso intensoa baita, eta, bueno, gure ekipoan ez nago ni bakarrik lan egiten, gaude pertsona gehiago, ez? Eta orduan, bueno, izan da oso polita, elkartzea hainbeste pertsona, eta gero, bueno, egitea herriaren aurrean, ez? Abesbatza hori. Eta, bueno, esperientzia esanguratsua izan da. Zuek bertan lan egiten dezuenok, eta esperientzietan parte hartzen dezuenok, pertsona bezala zer ikasten dezuen? Bueno, pertsona bezala ikasten duzue dibertsitatea mugitzea, ez? Oso ezberdinak gara, eta baita niri asko profesionalki, baina baita pertsonalki eskubideen begirada, ez? Beti izatea oso garrantzitsua da, askotan galtzen dugulako. Ze arrisku ditu begirada hori galtzeak? Bueno, arriskua izan daiteke uzten dituzula jendea kanpoan, ez? Askotan eskubideak baditugu, baina ez gara kontziente badauzkagula. Orduan, badago jendea kanpoan beti geratzen dela, ez? Badukazu ikuspegi hori. Sortu dituzue baita ere, kalean jolasteko espazioak. Bai. Zergatik da garrantzitsua, edo ezinbestekoa, umeek kalean jolasteko aukera hori izatea? Bai, bueno, orain, gaur egun, badakigu kaleak ez direla ja lehen bezala, ez? Ez dago hainbeste jendea, hainbeste ume. Baina, bueno, guretzat da garrantzitsua esparru hauek, zeren badago hezitzaile bat, eramaten ditugu jokuak eta horre elkartzen dira mota askotako umeak. Ez bakarrik batzuk joaten dira kalean edo parketara bere gurasoekin, baina beste batzuk pasatzen dira hortikan, edo jaten dira liburutegira, edo orduan, etorri jolastera, baita da pixkat, sare hori, handitzea. Sarea ez dago soilik parte hartzaileetan, zuk esan duzu, elkarlan horiek egiten dituzuela, datuei begiratuta, hemen aipatzen dute, 200 profesional baino gehiago parte hartu dutela jardueretan. Ze garrantzi du sare lanak eta horren beste jende inplikatuta egoteak?
Oso garrantzitsua da, zeren askotan, lehen esan dizudan bezala, ez? Gaude, profesionalak batzutan gaude gure etxetxoan, ez? Eta ez dugu ikusten ondoan zer egiten den. Eta zuk baita zer egiten duzun ez dakite asko, ez? Eta, baita esperientziak elkartzea edo begiradak emateak egiten du baita konfidantzako erlazioak egitea, aliantza ugari egitea baita, hori baita da ideia. Konfiantzazko harremanak eta aliantza horiek aipatzen zenituenak ze onura dituzte gero? Lanean segitzeko, ez? Eta ikuspegi, esan dizudan eskubideen ikuspegi hori zabaltzea, ez? Eta nerabeen protekzioaren sarea zabaltzea, hori da. Orain, hitz egiten hori gera, aipatzen zenuena ez, haurretan nerabeen babesaren inguruan, bai gizarte, hezkuntza, osasun elkarteak eta instituzioak elkartzea, alde batera utziko bagenitu nerabe eta haurren arazoak eta beste alderdietan ere gizarteak, hezkuntzak eta osasunak jarraitu beharko luke elkarlanean zuek egiten duzuen bezala? Edo ez da beharrezkoa beste arlo batzuetan? Nik uste dut baiet, bai, ideia da hori, ez dakit, modu batean edo bestea, eramatea baita beste esperientzia batzuetara, ez? Egia da gu apostu egiten dugu, zeren gure arloa da neraben eta haurren protekzioari buruz lan egitea, lehen alde egitea. Baina, nik uste dut baietz, behar dela, bai. Okerrez banago, zuen eredua ere bai, Nafarroatik aterako duzue eta aurkeztuko duzue kanpoan. Bai. Zer egingo duzue? Hong Kongera joango gara, gure eredua azaltzera eta gure esperientziak partekatzera. Eta joango gara kaleko gizarte hezkuntzari buruzko nazioarteko jardunaldi batera. Antolatzen duela Dynamo International Street Workers Network sarea. Sare honekin jadaukagu harremanak orain dela urte pilo bat. Orduan, beti beraien beste herrialdeko esperientziaz baita gu nutritu gara, ez? Edo hori da. Eta orduan orain gu baita, gure esperientzia azaltzera eta aurrera eramatera beste pertsonak ezagutzeko, beste munduko parte batzutan ezagutzeko esperientzia ona izango da. Hong Kongeko adibidez, nola sortu da? Nola iristen zerate Hong Kongen eta munduko beste puntan eta ez beste punta batean, zehazki bertan zuen eredua azaltzeko? Bai, justu esaten dizudana, ez? Dynamo International Street Networkekin sareal jadaramagu urte asko lan egiten, eta badakite zer egiten dugun eta non gauden, eta eman digute aukera hor azaltzeko eta prestatzeko. Zuentzako zer suposatzen du mundu mailan zuen eredua azaltzeak eta jendeak esatea, mesedez, etorri zaitezte zuen eredua ezagutu nahi dugu? Garrantzitsua da, ez? Baina garrantzitsua da, zeren beste esperientziak ezagutzeko, baina gu baita beste esperientziak ezagutuko ditugu, ez? Orduan da pixkat un toma y daka, ez da bakarrik egin dugu ez dakiz zer eta, ez? Ez da hori baizik eta toma y daka bat ematea eta konektatzea beste munduko parteekin, zeren baita egiten da lan hau, ez? Edo lan mota hau munduko beste parteetan. Zure ustez, Nafarroan egiten duzuen lan honek ze interes piztu dezake Hong Kongen adibidez? Ezakit. Ezakit ze piztu dezaken, baina ikustea beste ikuspegi batzuk, beste realitateak, zeren hemen egiten dugu hau, baina ziur aski joaten bazara Brasilera edo ez dakit Dinamarkara,
ziurazki egiten dela lan hau, baina beste errealitate batekin, orduan baita, errealitatea ezagutzea, ez? Errealitatea dagoen herrialde bakoitzean. Eta elkartzen duzuenean, beste realitate batean lan egiten duten pertsonekin, lortu ditzakezue gauzak ikastea bestearengandik, hau da, zuek zoazte Hongkonera eta ikusten duzue zerbait, hori guk egin dezakegu, hori gertatu daiteke? Bai, noski. Osea, esperientzia horietatik mamia ateratzea eta ikustea ea hemen egin daiteken edo posibilitatea daukagun, bai, beti hor dago aukera hori. Datozen hilabete edo urteetarako, badituzue beste proiektu edo asmoak? Honekin aparte, Hortaz. honetaz aparte bai, baditugu beste proiektuen asmoa, eta gu beti gaude proiektuak egiten eta innobatzen, ez? Guretzat da garrantzitsua hori innobazioa, ez? Hori lehen esan didazuna, ezagutzea beste lekuko zer egiten dute beste leku batzuetan, baita innobazioa ekar dezake Nafarrora, ez? Ze erronka aurre ikusten dituzue datozen urteetarako? Segitzea beti linea honetatik, ez? Gizarte hezkuntza proposamenak hedatzen jarraituko ditugu, beti ikuspegi komunitario batekin. Badezue hemendikan 5 urtera izan dezakezuen ametsen bat elkarte bezala? Ez dut pentsatu. Ez nago ziur zer esan nahi da, baina beti hobetzea, ez? Eta beti nerabe eta haurren protekzioaren sarea zabaltzea eta beste arloetara eramatea. Beti ez dira ametsak behar ere, ez? Bai, eta hori mantentzea, ez? Uste dut baita zaila dela zenen proiektu hau 2 urte finantziatuta dago 2 urtentzako, baina ideia da hau mantentzea denboran, ez? Hori da garrantzitsuena. Gaur egun zuei, haurren eta nerabeen ongizateaz, babesaz edo arazoetaz hitz egiten denean, zer gustatuko litzaizueke jendeak ulertzea edo pentsatzea? Haurrak eta nerabeak badituztela beren eskubideak, ez? Eta daude idatzitak, ez da zerbait asmatuta dagoena, baizik eta hor dagoen, idatzita dagoen zerbait. Orduan, aproposa da jakitea ze eskubide dituzten familia bat zure umeak, ez? Edo irakasle bat zure irakasleak, ez? Haur bezala, ez irakasle bezala, ez alaba edo alaba bezala, ez? Baizik eta ume bezala, ez? Munduan etorri den ume bat bezala. Eta gizarteak baita jakin behar du besaren alde egin behar dugula aurreekin. Bukatzeko itziar azkeneko galdera bat, herritarrei, irakasleei, familiei, nerabeen ongizateaz arduratu daiteken edonori ze mezu bidaliko zenieke? Nerabeak oso garrantzitsuak direla, ez? Gure gizarterako beraiek dira etorkizuna eta jasotzen duten guztia, txikietan jasotzen duten guztia, gero handiak direnean erreproduzitu behar dute. Orduan, erreproduzituko dute. Orduan, garrantzitsua da babesa hori ematea. Eta ez ustea inor kanpoan, ez? Mi esker Itziar gurekin egoteagatik, ezakit bukatu baino lehen beste zerbait aipatu nahiko zenukeen? Bai, esan nahi dudana garrantzitsua dela esatea, proiektu hau Innova programaren onuraduna dela, eta Nafarroako Kutxa Fundazioarekin, La Caixa Fundazioarekin eta Nafarroako Gobernuak haur eta nerabeen zuzendaritza finantziatzen duela kalean kaie proiektuarekin. Badaudela hor gure finantziatzaileak beraiei esker aldugulako aurrera eraman proiektua. Mi esker Itziar baita ere egiten duzu lanagatik noski eta hurrengora arte. Eskerrik asko zuei. Ireki zeure negozioa martxan dagoen baten abantailekin. Negozio bat ireki nahi duten pertsonak eta berea eskua aldatu nahi dutenak elkartzen ditugu. Laboral Kutxa. Hau izan da gaurko saioa. Mila esker gurekin egoteagatik eta bihar arte.
Nafarroako Gobernua.